arratsaldeon, ondo etorri beste behin Laixiar irratiko Laixiartzen magazinera. Gaur kontan zenbaki borobil bat, 10garrena. Ez da laburri zen onaino heltzeko bideo hori, baina ondino bideo luzetu gure dugu eta 11ko bideo hontan jarraitu. Eta horretako, betiko moduen gure laguntaldie. Aupa Unai. Aupa, Ander. Zelan gabiz? Ederto. Bagarabi, basan bariku gaur. Azte buru aurrean, dekogu. Eta horrek moral emoten dau. Estan eskak? Bai. Hori da, aupa Maitan eta Irati. Hola. 10garrena, Ja, 10. Bagoiez aurreantza. Jo, baiet. Laster adinez nagusien gogara eta beste lizentzia batzuk hartuko. Da, haiketu gure gu, pasan domekanan egon ginen dantzari plazan gure tasa laguntzak eskaintzen jentieri, eta aipatu gure gu, ondino garai zauziela tasa hori lortu ezen duenok tasa lortzeko, eta horretako bai gure sare sozialetan zein gure telefono zemak izan, inzuen eskaera, birbogoratuko gu telefonue, 654-03-794, eta ondinoko tasa hori lortzeko goz basabizie, bieldu mezue, igande hau baino harin hau alba da. Bai. Eta eskerrik asko bihotzez bebai, tasi hartu zuen dan hori. Hori da, eskerrik asko zuen aportazinue emotiarren. Eta horrez gain, bebai aipatu gure dugu, ja ofizialki Arrosa Sareako kide garela. Kideen gaitue Arrosa Sarean. Opa, Arrosa Sarea! Eskerrik asko! Hori da, gugaz, gu batu gara euregaz batera, eta, zabaldu guren hori, euren web horri zen ikusgai egongo die gure saioek. Eta, lehenengo minitarte honi hasiera mimiko txegu, egunean behin gure lehiaketa magnifikue. Gure pike partikularra. Bai, batzuena, Batzuena, Niri azten jate. Bai, niri aztion bullying. Niri aztion bullying egin doztie. Ui, ze pasada. Datu barik edo intenten gitxigaz egon, eta birriten egin galdera sorta, eta azkenien 0 puntu. Osa, 0, 10 puntu. Osa, 10tik 0. Nik uste 10garrenera dudaskokin heldu eta kanpora. Olagorik enagen. Baina, ikuste dut nahi telefono eskoen deko zule, eta aipatu guzu top 10. Top 10. Top 10 10garren kajoien. A ver, bota. Sagaz deku Aitor Sagaztagoia. Aupa, Sagaz! Ebroko ertzetatik, Zaragozatik eizku gainera, osea que... Agur bero bat, este para beltzen gara. Hori da. Atzerriki pentzuten gaitu, Hori da, atzerriki. Sagaz, ia no se bizitzetan gaituzun ganera. Ia, hori da. Beratzigarren tokizen RGA. Aupa, Nor da RGA? RGA seguros. Bueno. Asier Uribelarrea. Asier Uribelarrea. Ni pentsetan laguntzie kobretaban baten zingo, Zortzigarren tokizen Sabiolas, RGA eta Sabiolas iguel pakto baten egongo die bizeko txibatazo asko iguel, Adria barrinekue. Pike derrako ingo dabe. Zazpigarrenen idoia, 328,4 punto gaz. Aupa idoia. Aztie, ederto daru, Beti dago orgoizen, Aimarren ama. Nik uste dut beste badala, baina, Seigarrenin olatz be punta-puntan dabillo horre. Beti topien. Bai. Bosgarrenien lier, lehengo postuetako mitiko bat. Bai. Batzuk denpori hartzen dabe. Bai. Meineteko eta igerri jenda. Mikrofone jo, berba, mikrofone jo. Batzuk denpori hartzen dabiela, egunean meinetiko eta hori gero emaitzetan igerri jenda. Igual agendan dekin markaute egunean behin egin. Iuntzietara... Notifikazio ez da kendu bier. Iuntzietara itxaten dabienak horre peligroso gizaten dira. Buru argi dekiera egiten dabe eta ra. Laugarrenien Martxel deku, 352 punto gaz hor. Aupa, Martxel! Podiumerako burrukan. Bai, gumi faltaiakos, así que... Hirugarrenien Jose. Aupa, Jose! Jose Betopera. Bigarrenien Izaro. Aupa, Izaro! Punto gaz, azte ona darue, eta lehenengo postuen Amaieta deku 367 punto gaz. Aupa, Amaieta! Arrasetan ganera, bigarrenari 20 puntu baino gehiago bat atotxoz, eta lehenengo postuen nahiko bideratute dekola esan genke. Bueno, impresinue, postu berria bandetan. Eta, aipamen berezi bat, pasan hastien daurrekoetan gure artien egin gainoen Joritz Teixa, eta eskenek izen hor zan, eta,
hemetik saludo berezia berari, sarietatik esan dozkuen ordan bera, argazki eta guzti, ezagutu egun ordan, Zornotzako lagun jator bat, gure entzuli ganera, eta hemetik zuretzako besarkada bat. Eta zorionak. Hori da, eskerrik asko guen zutiarren. Da, bueno, musika pizkat ipiniko gu, eta laster gatoz gure saioenaz. Erbunen Too Much, Too Young, Too Fast kantie entzun da gero, kanta itzela, ritmo errepinisku berak. Gurrengo saioa hasi hartuko, hasieran aipatzi astudiaten gauza bat gureko honek etxetu. Gaur kontan tekniko barrizedeko hemen guregaz. Gure lagun eta partaide Aimar tekniko lanetan sartu da. Ze tekniko ofiziala gaur ezin izen dago gugaz batu, metik goraintziak. Apa, tekniko, zure faltie somatzen dugu. Eta ikusi dizuen hemen bagizlatan opeikesten, Bai mikrofonen atzien, ordenadoren atzien, bier guztiak egiten hasi garela. Gaurkoan ez dugu aukingo sasun gomendi horik, baina... Baina, bueno, bera da gure gidari eta... Eta, bueno, ia zelan urtean dan asuntu, Animo, Aimar. Animo, apa, Aimar. Nervioso hau bera, baina, bueno. Ondo sabiz, lasai. Da, bueno, aurrera segitzeko, gure asteroko albistegi berezize, Rirro albistegile.
Ongi etorri Riro albistegira, Durangaldeko berri eta bitxikegisek zuretzat. Politika. Jurretako udala, Aldundiaren eta Jaurlaritzaren erreskatera. Azken biek, AHT-aren eraiketaren inguruan bizi izandako azken polemikak tarteko, Jurretako udala Euskal Trenbide sarearekin negoziatzen hasi da. Bertan bera utzi diren azpiegitura lanetako aurrekontu eta materiala aprobetxatuz, Santa Polonian Bilbo-Donostia trenbide linearen geraleku bat eraiki eta jurretarrek trenbide sarrera zuzen bat izan dezaten. Udal gobernu taldearen bozeramaile Andere Duran Garren hitzetan, Jurretak herri modura hasteko ezinbesteko baldintza du. Herritarrek trena eskura eduki eta Donostiara iristeko 2 ordu tardatzeren sentsazioa zer den bizi ahal izatea. Gainera, herria bizitzen ari den estanda immobiliarioaren aukera aprobetxatuz, herritik geraleku berriaren inguruetara hurbiltzeko bidea osatu eta hura atontzeko balioko luketen eraikin berriak ere izango dituzte proiektu berriak. Bukatzeko zera dio Durangarrak. Etorkizunean, gainera, Aldundi zein Jaurlaritzaren aldetik zerbait espero dugu mesedet honen trukean. Zentzu horretan, ez da gaur Donostiara gerturatuko gaituen geraleku bat lortzea. Baizik eta bihar, Europara gerturatuko gaituen lurpeko AHT geltoki bat izatea Orozketa eta Sant Andres artean. Gizartean narridura da nagusi. Jurretako udalak harturiko erabakiak ezinegona eta haserrea eragin baititu, lanengatik eraginak izan da espero diren auzokideak lanek eragingo dituzten zailtasun eta oztopak direla eta mobilizatzen hasi dira. Momentuz, elkarretaratzeak bakarrik deitu dituzte ere, udalak jarrera aldatu eta proiektua eten edo haiek esartzen duten baldintzetara moldatzen ez badu, ekintza zuzenera pasatzeko mehatzua jaurti dute. Diotenez, hurrengo urratsa barrikadak esartzea eta lan makineria eta hornidura boikoteatzea izango da. Osasuna. Miguelina proteinak superbotereak, Urederra laborategiaren elkarlanean diharduen Orobiogoitia Institutoko ikasle talde batek Miguelina proteina bakartzeko saiakera batean arekin egindako pilulatxoak egitea lortu dute. Horiek probatzeko zenbait ikasle pilula bana hartu eta institutuaren aurrealdeko zutebeak hatz puntarekin ikutzen hasi dira. Horren ondorioz, patxadako izkiak erortzen hasi dira. Laborategiak eta ikerketa taldeak diotenez, Miguelina pilulek pertsonengan eragiten duten indar areagotzearen eraginez. Orobiogoitia Institutoko zuzendaritzak Jurretako udalarekin elkarlanean, ordea, izkiak gaizki soldatuta zeudela mantentzen du. Eta udal teknikari batek horiek ikusitako dituela adierazi. Urederra Lab eta Orobiogoitiako ikasle taldeak bestalde Mikel Deuna dantza taldearekin negoziaketak hasi dituzte. Dantzari batzuek pilolak probatu eta haiengan eragin positiborik duen ezartzeko. Hala balitz, belaunaldi ezberdinetako dantzariekin probak egiten hasi eta proba horien ondoren produktua komertzializatzeari ekingo lioke, zapore ezberdinetako pilulen bidez. Aurrerapen handirik eman nahi ez badute ere, pilulak Estrella Galicia, Faustino Nuestro Viño eta tortilla bokata zaporeak izango direla dirudi. Horrek, aste honetako Riro albistegiko albisteak. Laster arte eta ondo ibili.
gazti, urte eder bezain krudela. Abaurrea gaineko kaleotetan, bilatu nahian zuen belbat. Espartinak izotzezko basoetan, kontrabando etengabetan. Azalgazte ura zartu zijoan, azkenengo lau urtetan. Miseriaren aurpegi beltzura, aldatu nahi eta ezinean. Altzuruko dominik ezagutu nuen, Mozarteko basolanetan. Ameriketara alde egitea, hitz egiten hasi zitzaidan eta bidai berri hura gauzatu genuen, Larrañeko taberna batetan. Entzun aita ama, lagunon batekin, Ameriketara noa. Negarrik ez egin, gaurran egingo dut gauaren iluntasunea. Gaur itxasoa bihar mundu berri bat guretzako. Amestutako bidai zoragarri hau astean. Negar malko bat atzera begiratzen dugunetan. Sorlekuari bertso batzuk idatzi ozeanoan abesteko. Fontana ondoko larre berdeak gu gobernatzeko zai daude. Itzuliko gara egunen batean, osasunez baldin bagaude. Besarkadak eman lagun guztiei, amaite ditugula esan. Gure bihotza betian egongo da, gure lurmaitatu horretan. Entzun aita ama, lagunon batekin, Ameriketara noa. Negarrik ez egin, gaurran egingo dut gauaren iluntasunea. Bizardunaken Amerika kantu entzun da gero, hoi ez, laixi hartzen eri jarripena emoten, eta behitu kantu honegaz batera, presentabiliko gure Unai Etxeita Izpuru. Arratsaldeon laixiar sale, arratsaldeon entzule, zela gaude? Aupai! Hemen gauz, asteroko errepasu egiten, egon danari eta egongo danari. Lehenengo ezeixua, zure tartin izena, ez dugu eza. Bai, isorta tropikala. Eske pentsago ja ikes jeukiela, orduen ba. Ah, bale, aurreatu intxara. Baina, bada espada barrizin babe batu da, esanen bida beti. Bai, isorta tropikala, pasaudan denporie, errepastan dugu, datorrena iragartzen saiatzen gara, eta no se peinen, kontu batero beste, kontetan du. Bai, Jakoba errekondon estilora. Guzur txikizen bat, eta bueno, aldana. Bakizu, Ander, pasuan hastie be, azkenengo hastietako tonikieri jarraituz, epela barik beru eizen dela esango neuke, batez be horre guazten bueltan, 22-23 gradu ekin genduzen Durangaldien. Da zorue, beru eta zorue. Beru eta zorue, ego aizie esaten dabe, sanatori zuetan eta zoroetxietan esaten dabe, igerri jendabiela ganera, ego aizie. Ego aizie, zoro aizie. Ez da bromi, udazkene, barri jendozu, baina udazkene eta neguetako egoaiziek igerri egiten nahi dabez, eta ez da bromi, zaintzaileek hori izaten dabe behintzen. Vale. Kuriosidade moduen, aipatzeko.
Hoxe, komentetan ibili garena. Eguazten buelta, no? Eta 23 gradukin genduzen, eta otsailerak hori epel barik bero dala esango nuke. Bero, bai, neguen, da. Mangutxetan ibili ginen, berdiko orduetan. Hori da, eta azkenengo egunetan, eguen bariku pizkat bajatzen hasi die temperaturak gaur lainotu behin jau eta goizien zirimiri akurren bat behin jau. Egoizi, gelitu jagu. Bai, egoizi, oine, ez ego, ez ipar, oine pizkate... Geldo da, ez da goizerik. Ez da goizerik. Hori da. Eta azkeneko orduetan be, pizkat hasia negarrez denporie, biser zapatu ebe goizien nola neongo da, pizkat negarrezengo dau, zirimiri punta bat, horre mendikontretan, eta... Ez busti, ez aterri. Hori da. Kalaboboz esate utzi batzek, beste batzuk zirimirize, guke ganorabako denpori esatetzi hau. Hori da. Eberdik orduetan atertuengo du barriro, ostarte batzuk bezabalduko di, eta iuntzi partien, iun etortiaz batera barriro sertuko da, pizkate iunduko da, eta negarretara joko da biguel. Bale? Pare bat 3 gradu gutxe bengo dau, 10-12 gradu, da, hoize, ganorabako denporie. Da, astien zier, Txangi, domekin faltexaku. Domeki faltexaku, domekan pizkate atertuengo dau, goizien freskongo dau, gabase erdi klaro errapako dago eta pizkate goizien, fresko datxo topaku, 6-7 gradu. Toketan dana, baina epela esango nego, baina, txarta kostumbretan hasik gauz eta freskura pizkate okingu. Gero egunez, denpora ederra okingu eberdi inguruen da denpora ederra euskitzu, Txitxiburduntzitiko, modo. Txitxiburduntzitiko ederra. Berandu da, baina. Basora juteko fenomenu, txodizo punta bajan, hogit hartien da fenomeno. Da azkenen orduen, aire gotz pizka sartuko alturan, da ez egon kortasune pegorengo dago eta baliteke odi batzuk sortu eta euritxera joti, azkenen orduetan. Ana Urrutia, beste zabiz, Aizpururi, zera, alfabetu elapurretan egin. Jergi menperatzen hasiken hau ja. Vale. Eta tornastieri begire, egoaizi izango da. Barriro. Bai, barriro. Egoaizi izango da izen nagusize, temperatura pizkanaka gora jungo die, eta martitzen egoaztenako ganera, zeru epe garbilengo jakuz, eta udabarriko temperaturie, udabarri... Erdi uda. Maietxe gaineko temperatura ekingo barriro, osea, que, manga laburrek atara, eta batek traje baino ipiniko daunun, Orduen kotxe iunek dekienak txarto. Kotxe iunek dekienak berue pasau bia. Ez, txarto, polena igerriko jakuta, ezin garbi eukin. Ja te digo. Oine esan duzune polena asuntu, beste goza komentauku, ez dakit fijausari, baina azkenengo egunetan, denpora ona egin jauzen egunetan, atmosferi pasuan azti moduen onda pizka zikin samar da. Aurrekuen izen zan polenan asuntu, baina aurten oingo hastien polenataz aparte, Saharako aizie betorri. Saharako aiziaz batera arei etorri jaku eta gero, eguazten ez dakit nozi jaben eurize, eta jota kotxe guztiak txarri jute. Kotxe luzido gurenak entzago, txarto. Egune omangeria zu, joie. Bierren. Garbitzen. El que quiere lucir, quiere sufrir, esaten dabe. Tiene que sufrir. Hori. Hoize. Asi gaztiek, eta esen gaztiek, bakizu, datorren gaztien, atara mengale burreko arkandolak, eta pasi hau. Por si acaso, kotoi pini belarrezetan, eta beti esan dune, padeskara profesionalak eta goizien jaiken salienien, persian izabaldu, eta... Begitxu zer da. Por si acaso. Hori. Vale? Hoize itzen da dana. Eskerrik asko Aizpuru jauna. Datorren astien behueltauko gara, eta guzurren bakontauku, eta saiatuko gara eguraldi zeira hartzen. Basabeiz asmaten, Bai, asmatu oso. Nik esatien txartu dugu, baina pasuan astien, razonablemente ondo eguraldi zeira garbena. Bai, ganera EITB-en oso famatuen estrategizi belibarik. Ondo ibilen diese, esaten dabe dana. Eurize, aterrize, danak emoten dabez, danan asertuan bide. Baten bat, beti asertuan dabe. Arrutza prigiu ipinen dabe pare bat antaka baz, ezta? Hori da. Euskize, lainue eta ure. Oso ondo, unai. Bueno, eskerrik asko. Dormazte arte.
Bueno, bagoi esaurrean za, gure saioen, eta oingontan, Plateruena eta gero zer kanpainari buruz elkarrizketxo baten jozku gure Markelek, eta Aritz Maldonadok emongotzoz bere galdera erantzune, eta beste barik eureri emongotzegu pasua. Aspaldi zen asko berbaitet da Plateruena inguruen, 18 urteko ziklo baten ostien, egoera ekonomikuek bultzatute itxi behar izan dauzatiek. Eta proiektu hori amaitute, lagun talde bat, bestelako ideia batzukin hasi da esku hartien prozesu bat garatzen, Plateruena eta gero zer izaneko dinamika baten barruen. Eta Aritz, gure irratiko kide badana, bera de talde hortan gabil. Hau, Aritz. Artxo de Markel, zelan. Ondo. Bueno, Aritz, eta, esan dugu dinamika horren barruen, bitxerteko zue olako taller bat edo, ezta? Zertarako antolatu zue bitxerko batzar hori? Hori da, kontu da, ondo saldu oso moduen, 2020 amaieran ja iragarri izan Plateruenak bere zikloa amaitutzat emongo zabela, eta idea horren inguruen kezkatute horrek, itxira horrek ze ondorio zer ekarrikotzen duan hori pentsetan hasi eta kezkatute horrek etorkizun horraz, ziren gure artien olan batzen, hausnarketatzu preparatzen, eta proiektu bat garatzen edo. Eta kontu da, bertan batute gauz, Plateruenako kulturgintzako langile ohi batzuk, gero Durangon bez, hainbat saltxatan sartutan jenti edo, eta diagnostiko bat eiken hasi ginen, urrengo edo balizko proiektu batek zer erantzumiko leuken, etorkizuneko Plateruena horrek ze ekarpen einbiko leutzen Durangori gure ustetan. Eta diagnostiko hori osatu guran edo hasi ginen Durangoko elkarte kultural, herri mugimenduko beste hainbat eragile, norbanako artista, harremantze bira bat hasi gendun, eta esango nuke ez dakit numero zehatz bat emoten, dozenatxo batzuk, 50 batzarretik gora edo indugu, baina kontu da, jende baten gana ez gara heldua alizeno, eta aurre ikusten gendun, ezin ezko izango zara danon gana heltzi, eta iruditu jakun interesanti izan alzala olako batzar ireki bat proposatzi, pizkatez, urrin hau dauen jente baten gana heltzeko helburua, ekarpena jasotzeko diagnostiko hori osatu gura, ekarpen gehiago jasoteko helburu edeko bizerko batzar horrek, ez bakarrik ekarpena jaso, pizkat interes kulturalak deki esan edoko guzenon artien, alkartzeko eta alkarri arpeize jartzeko eta ez pizkat hartu emon hori sendotzeko edo. Oinarte esan duzun bideo horretan, ez dakite ondorio horik atara duzuen edo ikusten duzuen behintzet etorkizuneko proiektu batek zelako oinarri zegoekin bidauzen edo ez dakit behintzete ideiaren bat baleko zuen enundi joleiken edo? Egizetateko badauze guk adibidez ez, hasieratik ikusi dugu aurreko Plateruenaren proiektuagaz antzekotasun batzu guz, ez? Guk ikusten dugu gure proiektuen erdigunia izin bidiela euskera, kultura eta herritarrak, ez? Uste dugu herritarren parte hartzie, klabie izen aldala edo, eta orduen behin ez, oinarri horretatik hasite, batzarretan eta jaso dugun feedbacka errepiketu da askotan, adibidez Durangon sortzaientzako espazio faltak dauzela. Badauze espazio kulturalak, Durango badeko baliabideek, izan alda moden San Agustin, musika eskola, biblioteki ebera, hainbat gune dauz, baina sortzaile edo herritar danen beharrak asetzeko besteku ez, orduen guk ikusten dugu aukera ona izan dela ez, eraikine bera, Plateruenako eraikine orain udalan esku geratzen danez, pizkat zerbitzu hori emoteko egokia izango zala
uste dugu. Horrez aparte, espazio fisiko horren beharraz aparte, bai ikusten da, edo urten da, hainbat batzarretan sortzaile edo espazio horren arteko, bai komunikazio falta bat edo badauela, edo komunikazio falta ez badabe, koordinazio falta bat edo, bai dauzela agente asko, Durango mailan edo Durangalde mailan, kulturan mugitzen dienak edo, baina gero, ez dakigu, edo, bueno, bizerkuek eta edo diagnostiko honek, saiatu biko dau erantzuten zerrein gabezi horren aurrien edo, bai koordinazio falta horren arazuek bai juten dau batzar askotan adibidez. Eta, esango nuke lan ez hartzearen txapalarrei bez, esango nuke hori, horrek bizek bai diela oso, bai harritu baitu guri be, guk, bagenek izen edo pizka gure inguruen bez sortu dalako, edo azinen gure artien bez sortzen ziren kezka batzu zielako, bai ikusi dugu nahiko kezka orokorrak diela. Ondo. Eta bizerko ariketi zelako izango da? Pizkat, bueno, ez da, egiz esateko, oso pozik gauz jasotako erantzunagaz, ikusite egoera epidemiologiku zelako edan, ez da garairik errezena bez, antolatzeko lako batzar, ez dakit, masibo deitu, baina bai, hainbat jentek batzeko asmuedekon batzar bat, orduen zabalarran batuko gara, eta bertan segurtasun neurriak, segurtasun, osasun neurriak errespetatuko die, gelak iraute gongo dielako, musukak gongo lako egunero edo, baina, bueno, kuestina batuko garela talde txikietan, eta talde txikietan aurretik izena emon da bienen artien, banatuko dugula guk orain arte osatu dugun diagnostiku edo, orduen, horia banatute dago imei ez, orduen, behin etxerako lan horrekein je, kuestin izango zen diagnostiko hori zelan hobetu edo zelan sakondu edo zelan osotu, ez da baiatuko gendun pizkat, oina azaldututa zen gai horren inguruen edo, azkenin izango bizerko helburu ez, ariketa horren helburu izango zen diagnostiko are eta osatu hau bat ataratzi ez. Eta bai, gure artien identifikatzi ez, azkenin hori lehen zaten moduen, pizkat interes kultural batzuk deki ezan herritarren arteko sare betze bat, ondo gozan, bizerratan. Oso ondo, zorte bizerko ariketa hortan, ia dana ondo aututan dan, eta okingo dugu zuen barri. Bai, eskerrik asko. Bai, agur. Uno. Met my love by the gasworks wall, dreamed a dream by the old canal. I kissed my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town. Clouds are drifting across the moon. Cats are prowling on their beat. Springs a girl from the streets at night. Dirty old town, dirty old town. Ducks. Saw a train
night on fire. I smell the string on the smoky wind. Dirty old town, dirty old town. I'm gonna make me a picture back, shining steel, tempered in the fire. I'll chop you down like an old dead tree. Dirty old town, dirty old town. I met my love by the gasworks wall. Dreamed a dream by the old canal. I kissed my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town, dirty old town. Elkarrizketa interesgarriaren ostien, hemen txegatoz, eta oingo hontan, zuek hainbeste gustoko dozuen lehiaketa famatu egaz. Ator kantari, Oier! Ator kantari, Oier! Bueno, lehenengo eta baina salduko gu, betiko moduen zetan datzan gure lehiaketiek. Astero gure kolaboratzaile handidan Oier kantuen ipinen dugu, ez kantuen hitzetan, baizik eta tarareetan, eta lehiaketa hontako funtxe da, zuek asmatzie ze kantzino tarareetan dauen. Erreza emoten dau, baina ez tozku berak bape berrez ipintzen, eta honen naizingo zan, pasan azteko... Gogoratzi, ez da? Hori da, ¡Apa, Iman! A ber, hemen lortu dute mikro bat entxufeti, eta bueno, ja parte hartu aldo zugaz, bai, eh? Oso, ondo. Neri monalkotzeten, baina... Taldi handitzen doie. Bai, apurka. Ba, bueno, aldo zunien ipinizu ja pasan azteko hau dizue, eta, a ber, ze kantauzkun Oierrek. Ipini dugu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Amaiera gogorra, Gogorra, golpien horrek hartu ingerra. Bai. Egon da reservetan, kantu guztien, da amairan, tope da. Na. Último impulso. Bueno, gaur ikusi gu, sare sozialetan ibili gela, aipatzen, ez? Bai, hainbat erantzun begin zuen bai, baina ez dakit belarrezien... Nik ez dut ikusi zer erantzun dauen jentiek, baina zuek ez dakit ikusi zuen, baina susmori baiako zuen. Nik begituot, esan bihot, nik ikusiot. Nik begitusiot. Zu bak izuen, trampa indo, zuen. Baina esan bierra trampien jartien ideari pestu gugin, Super. Baina gatze gonda. Ni bezan ellos, tie. Gatze gonda lazte honetako. Bai, o komentariz hori be nik entzun izin dut, usteot bebai entzun izin dauela abeslarisek eta gatzokin jau bebai, Bai, hori nik bebai. Bera pentzun dau da, zena, ostra, sea bestu nabe nik da. Bai, hori bai. Ixe da. Osa, bere burueri erronka latza ipiniozu, Bai, ipiniozu bai. Así que Oierre gatzokin bada, beste entzule da, no? Bueno, ba, erreza ez da izen, baina aiketu behar dabe bai, sarize itzela izen dala, Zoin merezi dauen sarize izen dala. Zein izen da, banda. Jose Antonio Arategiak ipiniko txuleta pari, Bai, itzela sarize, eta jente asko gane, belida, nik iraba siguro, ez dakiz zer. Normala. Jo, bai. Ganera, Jose Arategizek material hona ukitzen dago, Bai. Aipatu bida. Bai, aipatu gierreko, eta ni bastante bajoiaz nauze, parte hartu gure izin dut, eta ez toztezu ditxi. Ba, ez. Parte hartu gure oso hartu, baina ez da sartzen zozketan, Gugara, laizia errati libre, eta garbia, bai, Bai. Así que, garbitasune be... Legala. Bueno, Baina, nik ez denek itzen zein, zan? Bueno, ondino ez dakit, baina, bueno. Familiakoren batik bel parte hartuko ben, igual. Ez dakit. Igual txuleta zati bat jauzikoako, Ander. Igual, bai. Igual inguen be familia. Ia, a ver, garazi gorbe suerti deko zuen da. Ia, irugarrengo salize eta gero pixen hartien janguz.
Bueno, ba, honena izango zan, erantzune oier bere tarareu, eta fonduen erantzune. Txungu, ia, Bai, a ver. ba, playri emona lutzeten, ia, bator. Ia. Bueno, esto susmorik euki, baina, gatxe gonda, Gatxe Bai, egonda. Abesti hostia bindonak esango da, erresa san, baina... Harinako entzunde, ojo, cuidao, Ojo. Ojo, cuidao. Talde nizena, nien azakorta, baina egun sentian. Kuraian Kuraian egun sentian. Kuraian egun sentian izen da, gaurko kantie, eta, bueno, grabeu emiko benke, soin sosketi, Ia, zer. Sosketien bio? Karo, hemen meditxonak martxan ipini daiguzen. Ia, da gero, Ia, ba, ber. sosketatuko gu, ia, grabaguen bio, hemen gabize Bartulo guztilegaz. Hemen dekuz pote baten, parte hartu dozuen danon izenak, gordeta. Hori da. Eta oin badeku hemen, maitane grabetan, da irati... Bertan izen guztiek, eskuen. A ver. Amano inocente, izena trabidau. Bai. Iratek. Ia garazi Ia, urtean. A ver, emondeko dut. Grauda. Ne. Esto ikusten, Ander Aupa, Gabizo ikusten. Jomba! Jomba! Esperot, horre txuletak parrillara botatien egunien, invitaute gotieni, Me caben, sos. Baskaritxo baten miku, ezta? Sos erremiko da. Karo. Jomba, a.k.a. Papillon, irabazli, Papillon. Aupa, Bai. Jomba, postenak, Zorionak. zorionak, eta gozatu, Jose Antonio Arategiak emoniko txuleta pari egaz. Eta, bueno, Txan. Claro, betiku, ez? Toketan dana. Saiak eratzu, a ber, gaurre gatzateko zuez tekniko honi nau, ez da gure tekniko ofiziala dan hasier. Hori, volumenena kontrola ondo, Ia ba. Hau kontaktuetan ekin biat. Ia ba. Bai. A ber, hemen gabiz probetan. Bai. Astute ginot, Astero DJ egin dugule. Badeku bere kontaktue, gorta. Papillon. Kontuz, Venga, etxera astu dituko, Kontuz, Gero Juan Cruz ekartuko. Telefonun volumena igoten abile. Venga, deitzen, supuestamente deitzen. Deike dabil, baina aurikularrak pinu ikotxio igual, ezta? Bai. Entzuteko. Guzuen euriak, pintxe? Ia, hartzen dauen jonek, mendeku Joni Gabize deike. Ez da telefonuen oso lagune, berak, baina. Gaurko irabazlie, ia sorpresatxo bat emon daitzegun, ez? Txuleta pare bat iraduzi dauzela esati edo. Ia, komuniketan da. Intentzio da. Seguramente horribiliko da. Claro. Afaixe moten edo. Oine kompromiso da, bierleku badeko, eta iguele... Ez? Bai, ez da, barrez eri. Kompromiso. Bai, karo. Bai, inguruko esaintzi eta, karo. Ingurukuek. Baina, ez da joakingo igual. Txuleti irabazi bat. Igual, ez? Esto es hartu Ez da bilartzen, Eta bartzen. Penny. Esaus. Venga, Jomba. Hartu, Jomba. A ver, ez da moten, telefono hartuko daunik, Que va. Jesus, hau ez da seguramente. Txuleta pare bat regalau da telefono hartu ez, Jo, jale, vale. Que va, ez da Jate, hartu. vale, Jon. Etxan? Ez da hartu. Beste Ingo igual, Bai, barriro, a ber. Beste intento da. Bigarren saiak eratxo bat. Bai, midan. Guri be postasune moten dozku, garren dugu hemen sosketak eta, zuzenien jentien harriduri eta postasune ikusti ez, txuleta pare bat irabazi dauzena, gusta binako guri bai. Bai. Bueno, bestela Juan pentsetan nori. A ver. Bestela, dei fantasma baten bio. Jamadie miut derrigo, mati. Ia. Ia, bigarren saiak erian der, ez dut ikusten ametik teknikoen Bai. hainbat pantalla eta, ez dut ikusten, deike gabiz, bai? Bai, deike dauz. A ver. Ia, Jon, esposu hartzen ez da, igual txuletak ez dira zuetzako izango, Ia. Entzulio bakigu tarte hau izaten da laburra, despergarrez ez da, entzuten zuen telefonuen zagati bakarrik. Telefonue. Baina...
baina ia hartzen dauzkun gure gaurko ator kantari oier lehiaketako irabazliek. Irabazi Ia. dauze Jon Bak, Ez zitzen naik, Baina, Jose Arategiko, Zuleta bi, ez da hartzen telefonu. baina ez da hartzen. Bueno, Jo. Bueno, Peni, laizi arkidiok zein gu ba. Beste bat emate ditu Hemen igual. ideia bat Pentsa egin dugu, dugu. deitu alatzegule gure teknikoeri, Asierreri. Gure tekniko hori dei bat? Bai. Motxeo? Bai. Motxeo? Ba, ez da bolako hemen. Baina, Baina, Jose Arategiko ator kantari lehiaketako txuleta parie, Jon Mantzako Jo Mantzako, hori bai. Soriona, Jon Joma. Ba, Jon sorionak, Mantzak, bai. Zure gonbikin zain gelitzen gara hemen. Hori, Asierretikok. hori, da satitxo bat eskaintzen moskuzu, ba, posik hartuko gu. Eta, bueno, ya que hemen ez dagoen, ba, ditu ditzegun gure Ia, teknikori, gure ez? tekniko ofizialaria. Ni telefono giztozte joko, ezta? Beste tekniko hori. Beste teknikoeri. Ia. Ia ba. Isor eta Iruña konexion, zuzenien. Oinguen hartuko esku bala. Ia. Ez dakit. Normalin pendiente Hau, goten da, baina. afaiten egon da, igual. Ah. Me igual. A ver. Hola, Hola. ¿qué hay? Hola. ¡Aupa, Hello. super técnico! Oso, ondo, Oso gali. ondo. Hemen gabiz, tekniko barrire moldatu guran. Da, plan, Dabil tekniko barrize. Ondo? Oso ondo, dabil. Oso ondo dabil, Bai, bai. Justuen, baina... Zure postu de arriskuen izten dabil, Joder, qué pena, bueno. Behari txikotxet, bierra bada. Bai. Ondo gabiz, hemen Bai. kidi epela Oso ondo, guntzen oso dabiz, ondo. da ondo gabiz. Da, deitutxu hau esateko pena bat da, baina ez tozu Ja, Ez tozu irabazi. Ez tozu irabazi, ez tozu parte hartu bez, da hartu bat zeinen sosketan egongo, zen ibi ez tozti itxi. Baina hori da, asuntu da, igual, gonbidatuko baitxule, oso gertuko bat itoko jakola. Eta ustot, lehengo tariku izen dena asmatu hauen hasina naukantie. Ez da izure ezagun bat edo. Oso Bai, bai. gertukue. Nire edo zuen, gure. Gure, bai, da. Gure. Danona. Bai, Bai. Panor da, ba. Ia ba, bota izu. Ja, venga, guzti zaitxe, tekniko, guzti apurba. Zaiatu? Zaitu, abarkaz? Ez. Ez. Jon guapo, igual. Ai. Bueno, urbiltzen zaiz, baina zara urbildu total. Ostra, ez da inorkizun aldan. Jon Zuazo espada. Jon ba! Bai. Ostia, Jon ba! Bai, Jon bai, toka jako txuleta bi. Ze ondo, bitu. Da, bueno, emetik hasier, laizia erratitik gure guentzun, ba, zuk ze berba eskaintzetzu zen Jon bari, jakinje txuleta pare bat irabazi dauzela. A ver. Azkenengo ez dut ulertu. Jakin zer? Gure dugu laizia erratitik jakin, ia zeintzu izan zure berbak Jon bari, jakinje Jon bak irabazi dauzela txuleta pare bat, zer esango zizun Jon bari, jakinje txuleta pare bat ekozela besopien. Zer esango notzen berari? Bai. Ai, horra gure nahi nikendu. Hori, ja, kompartitzen dauzen, ez da? Bueno, hori ja esan dugupe bai, eta ez behin. Da barriro jate joma dauen, errepikatuikot. Gaba sartu da eta ja gozetute gauzta. Bai, ganera... Aimarren zondo entzuten, parkatu. Ai. Aimar. Me cauen, igual mikrue urrin eta batik eta. Teknikue, bakizu. Danera ezin ja, Ezin dan harrapa gure eta ezin heldu danera. Bueno, berdin da. Bai, ondo? Bai, atarago irratze jo aurrera, bueno, hori pentsetan dugu. Hor gabiz, Amaitzen ibiliko zario ja. Ba, ja, azken txampan, ez dago asko falta. Pena bat, zu hemen ez egoti, Falta botan zaitu, asier. Bai. Beti, ez gaur bakarrik, Bueno, bai, nire peni edekot. Gaina, Jon bari toka baiako txuleta gizpen handitza, ez plan igual bizer baskari zuen modu binon. Ya te digo, Segi jan. Ojo. Ba, bueno, asier, bametik gorantzizak, Iruñara. Besarka da bero ba, laizia erratitek eta eskerrik asko. Eta zuri inguruen deko zuzen beste laizia rentzule danape saludo gure partez. Vale, saludokoa. Daia, ba, urrengo barikura arte. Bai, agur, laizia arkide. Venga, pasier, gola técnico, gola. Bai, agur. Bueno, da, deixen ju ja. Espetxe de libra dugu, ez da, gorko Bai. Jo, zelako liu egiten armautu. Bai, hemen deku, entzulik ez duzu ikustean, baina hemen deku kabliek, Aman salva.
Da, bueno, pixkat aurrera segituko, ez? Pasan asteko ia argitu da. Hori da. Sosketako irabazli badekogu, eta oingontan ja esango gu, zin datorra asteko sari, ez? Zein ja ba, ze sari dekuen guen. Ez que gara la hostia, dekuse, ebela izgarrati zen, kristone, sari ze dekuz, Eskuetan deket, eta ganera, zelako, bale, txulu egiten dozku esan, sobre berde bat, zabalduko sobre ondo irakurteko. Ia ba. Eta hemen jartzen dau. Hori sobre hori arrazi eta bitxegu da saritati zabaldu, Lortzen gau sobretik gatati izango da, la leche, hemen dau. Adatz, hilea paindegiak emoniko, Orrazialdi baterako balie. Epa! Toma! Berez beste zoze herripinen da, baina beste hizkuntza ez jakin baten dagoenez, guk gurera esango gu, orrazialdi edo orrazkera baterako bale bat izango da. Ia paindegire jun da, saio bat, ez? Hori da, bueno, joan bertara eta berak azalduko zugu baino hobeto. Hori. Guke bene, Ander, zeuetanik ule kontuetan eskara oso abilek, ez da? Gugaz, zeu igual iratita baitane bai, baina guke ia paindegire asko eskara juten gu. No ziennos. Baina oingontan hori legedize internue asmatu dozuena aldatzen bada eta parte hartu alba dut, parte hartukot, Ja ni tokaten jaten. Tranquillo, ez tegule zu izin atarako. Laizia errati libre eta garbia garat. Sartu imiko Bueno, orduen, Ander, irabazteko adatzeko hile, zelan zen duzu? Adatz hilea paindigiko, orrazialdi baterako bali irabazteko? Kizu zen bierdo zuen, lehengo audizio hau entzun, eta audizio entzun da gero, gure telefono zenbaki zen, zeuen erantzune biali, 654-03-7 lau zenbaki zen, edo sare sozialetan, traola kantaria, eta kantue, eta kantuen egile erantzun de. Baina horretako, entzun daigun, aste honetako Oierren kantaldile. Badu, tranquilo. Badoi. Brisa barik. Ja. Na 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 na. Hau izin da dana. Ostra, erresa, ez? Hau izin da dana. Bai. Nik arrapa gotela usteot, Oinguen. Esan da, txapelpunken, Bai, ánimos de vivir. Hori txapito guzmanen, hori. Txapelpunken ganti, joe. Lekitxo bizirik. Oize. Mikel Urdangarinen cervezas y porros. Oingontan Mikel Urdangarin ez da. Nik esan biot. Izuntza. Izuntza. Asti, politia hori, Beharra. Nik esan biot, 10 saio darueguz ja. Bez? Ator kantari saiotan eta ustote gondala. Espada holan parkatu iztezue. Lehenengo aldize ustotela, behin entzunde arrapotela, Así que, ez dakit parte hartzen. Bueno, hain klaru dako zen nahi izten esaten, Noi, izateni, pistari noi emotenik. Zuek deko zuen? Nik ez dakit? Nik idaipes. Ez? Ez. Beste behin entzun biot? Ia ba, zabaldu belarrezek. A ver, torteniko epiniko barri da bestize. Ez bizi, lekitxo bizirik. Holanda. Esto zu harrapa ordu benetan? Emon. Entzungo? Bai, emon. Venga, aurrera. Na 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 Bai, gizinan, oin bai. Oin bai, iztan. Ni ikustet baietz. Bai. Maitane, Susana bakarra. Maitanea bakarra. Bai. Ez dakizu? Ez? Mira, entzungo zero gabaz. Imuntzo eta belokina izterra sucedien ustu dauela.
Joe, da, laja eta landa kantan, abestize? Ez tekiz zeinan? Laja eta landa. Txantxa zen. Txantxa. Eskoi esemetek esaten zeinan. Baina, bueno, entxuixu, esto es una garrapau, entxuixu, barrio, Gure medizitan eta sare sozialetan, stop eta rebobina eta barriro play eta buruzuen beste biderrentzun, falta egin batzu. Nik uste nahiko horrez dagoela aste honetan, eta hori da, bieldu gure 654-0-7-6 zenbakire, edo bestela sare sozialetan, ipinike traola kantaria, kantuen izena, eta taldien izena bai. Eta, honegaz, gaurkoz Kator kantari horier tartie agurtzeko moduen gauz. Bai, hor dau. Politxe izan da, pena bat gure Jonbak ez tozkule telefonu hartu. Jo, bai. Pena handi bat, baina bueno. Mongotze pena. Bai. Ez hartziarren txuletie eskaini ikozku. Zati bat baino espada. Bate jandizela berak etxien famili izan da, bestie guk banatuko. Beste barik, ipini kureian egun sentia kantu, jakin digun zen izendan, pasan azteko kantie.
Aurrera jarraituko gu, gure beste tarte zinbesteko batekin. Eta gaur kontan be, zintzo gara mintzo ekarrego gure artera. Eta bertan bakizue, gure egizek eta barrenak askatzen dugu, zintzoa gara eta alan gure zintzokeritzekin mintzatzen gara. Eta gaurko honetan, gai bakarra ekarri biherrien, Sekarri guz gehiago? Ekarri otaz, gai bi. Bi gai ekarri guzen guen, Ezain sakon, barrenetik, baina ezain sakon dinot, asko espezifika barik asuntuen ganien, pizkat. Kuriosia dideko tean dar. Berbain gogu gai bi, eta oso, egunerokotasunien, pixu asko dekien gaien ingun izango da. Eta Anboto komunikabidetatik, emetik saluda eta Anbotoko eri. Haupa, Anboto bai, Euren gandik hartu dutaz barribi, eta horrek barrizek ekarrikotasuna gure zintzo gara mintzo ez tabaidara. Eta lehenengo igual titularra irakuriko. Bai, venga. Bota. Segurtasun eta osasun arrazoien gaitik, Zapuotxe zena botatzea eskatu du Durangoko EAJak. Barriro? Badoi denporatxua asunto horregaz aurrera tatzea. Hori da. Eta diote, 2018an, ura agentziarekin eraikina botatzeko adostutako akordiori, barriore, heltzeko intentzinetan dabiela gure EAJ. EAJ barriro dabilor, ez? Horre esateko, bueno, haurek lehen ez dakit, usteot haurek egon zila lehen gobernuen, ez da? Bai. Lehen EAJ hauen, ez da, Durango? Bai. Da, edifizizue? Handa ondino? Da oine? Amigo. Bai, hori da. Zein jau horra asuntu da, ez? Etxe bizitza edo edifizizio hori, dauela erreka albuen, eta gero... Erreka onduen dago, ez? Egoera eskazin edo dauela. Bai, berez jausteko egora nahi dau, eta karo. Erakitzeko orduen, eta horregonan orduen, antza, lehen ez dagoen arazorik. Baina, urte luzietan, uren patzuerguek esan da, eraikin hori horrez dagoela ondota, eraizteko agindue edo proposamena jaban. Bai, berez esateko bai, aspaldiki dauela eraikin hori botateko ideie edo eskaera hori, ez? Nik dakiala, 2013tik dau, bueno, peni ez, azkenien edifizio simbolikoa da ez, anauen bebai lehenko Durangoko Zapuetxe gaztetxie, momentu osonak pasaguz bertan. Hori da, bai, peni, baina, bueno, oin be entzun izen dabe bai, bildu eta elkarrekin aldugu ez, dauze gobernuen, da imat kritika da entzun izen diez, da, bueno, metik esateko, haurek eskatzen da biena dala, zelan da, etxe bizitza hori botateko dirue, ez dugu lezetan ipini bier, ez da belazetan ipini bier Durangarrak hauren impostu egaz, ez da? Hori da, ez da lazetan diru publiko egaz eraitxi bier erakin hori, ez? Hori da, berez dinuena da, legez, dekona arduri edo etxe bizitza horren inguruen, etxe bizitza mantenimenduen inguruen, propietarizu edala, hori zaten da bier. Etxe bloke horren jabegu izango zan, erantzukizun hori onartu biko leuken, ez? Hori da, hori zaten da bier, ez? Azkenien etxe bizitzako jabiek o propietarizuek hori hortik dirua atara izen da bien, ez? Haurek, pini bidabila dirue, etxibitza hori botateko da. Hor da, apur bat konflikto txu ez da, ez? Arrizik botaten bat abestieri, txuke zinun botan, ibota guro, dano kordain jubiu, udala kordain jubidau, eta, bueno, hor da, pitote txu ez da? Ez da, izuek ze iritsi deko zuen. Diru eskatzeko orduen ez da inungo arazorik egoten, eta oin olako erantzun gimozun bateria horren bilako momentuen. Hor datoz erazu, Nik ez dakit, persona bate Durangarra izen da zuk zure impostuk eta paketan dozuz, diru eta epinen dozu udalantzako aldi baten. Eta ez dakit Durangar batek gustor hartuko dauen, ez? Diru hori etxe bizitza pribau bat botaten pintia, ez da? Ja. Igual, Ni enaz Durangarra, baina ni herritar moduen nik eneko ondo ikusiko. Ja. Berez honan izango zan. Berez danok hemen isortarra gara danok? Bai. Bueno, metik elkartasune Durangarra. Hori da. Bai, hipin partetik elkartasune. Bai. Kolaboratzaile mutu ez da, baina Berbaz aditu ez dana, hemen da gure artien. Bai.
Honepe esan dozte etxin, Ez da bela sapuetzi botatien alde, baina, bueno, peni modutzea. Pena bat, hainbeste proiektu eta hainbeste... Bai, azkenien leku interesanti esan, Bertan aurreko baten egon nintzen sapuetxeko kidesan lagun bataz, Igor, zure ezagune bai, Ander. Tare be kontausten, oso momentu ona pasau izia bezala gaztetan, ezeukila nora junda, bueno, montaba bien entzaio lokal bat, musika munduen besartzen hasi zien. Bai, liburutegi da dauen, sukalde bat dauen, bertan jentie bizizan aparte, hori bai, baina, bueno, pizkat, bai. Atiek irikiteu esan, edozein herritarrentzako, gura ben proiektu zein ekintza aurrera atrateko, Bertan asamblea bat beha bauen. Bai, bueno, urtiegaz, junda apur batea alde batera geratzen, baina leku politi esan Durangarre zein Durangaldeko herritar guztientzako. Uste dute dano gotagule parrandan bat bestean barroen, Bai, han gustora ebili gara. Esto se bota. Sartu sekule bez, oitu. Zara sekule egon? Ni be ustat eset. Kriston pena, ez dakit. Ni be azkenengo urtietan egon izenaz, liburutegi ize bir sortu gure zanien da, nibile ginen apro bat eskua botaten daulan, da, bueno, peni, oine, Durangon badau beste espazio bat oin, ez da, Zorginola. Hori da. Bueno, oin beste aldie badeku. Baina, bueno, nik usteot, hori, etxe bizitza hori pribautasunetik errenta ekonomiku batara izin bada, Jabiek ordainu biko abiela... Eta seguru izen, hori eraikin hori aurrera atarabenak, seguru asko bere etekine jasoko da. Jasoko aben, karo, dirue jasoti erreza da, baina gero ipintie hor trabak etortzen dizta. Eta seguru asko horrek egiteko proiektuetan eta burokrazia lanetan, beste... partido politikoren mape horrebiliko zela inguruen. Seguro, nipe usto bai. Eta bain balones fuera, bueno. Claro, oin erreza da, ez da? Ez da jokaldi politxe, baina... Oin erreza da, norbera gobernuen egon danien da bota ez danien edifizio hori, oin norbera gobernuen ez dauen botatzi eskatzi eta horregaz redito politiko atati zuk esan duzu, 2013 esan duzu, baina hori uste atzera uti datorren kontua. Atzera uti dator, bai. Bai, azkenien erreka albuen dau eta... Hor daue inundazio arriskuek egoten diez, eta orduen olako etxebitza, aspaldire egitekuek hori, ez dakit hori, zen da, zona inundable hori, ez dakit zaila kopla hori, ezagune. Ni ezagune ikin jartzen. Ez durango bakarrik. Gurti paiz, da? Ibai Zabalen onduen bizigaren ez, zona inundable asko dau, eta berez, esaten etxe asko, eraiki biherretzien lekuen neuezela, gure danerako esan. Eta asuntu da, horrek lehen gitxi bazien, oin, inguru horietan etxe bizitza barrizia datozela, eta etxe bizitzaz gain, industria gune barrizek eraikiten abizela, osik que... Bai, gure danerako, ez da zona indundable... Bai, urpatzurko dinuen lege izen barruen, lege edo... esango duz ez, aipamen batzu dauzela, baina gero eraikitzeko orduen, ikusten da, beste jokabide batzuk behartzen diela, eta horrez da bela inungo konsekuentzia, edo... Azkenien legiek batzun alde doi, ez da beste batzun kontra, beti izin da holan, da momentuz tristeki, holan da, ez da. Aberatza beti aberatz, eta txiroa beti txiro, ez? Azkenien, hor dago espazio bat, herrizentzako zabaldu izen sana, eta, apenas, hori bota gure dabe, da, elkartasun guztize zapuetxeko kide sarien, sarien, eskerrik asko urtietan, induzuen lana gaitik, ze hor ganera esan bakarrik ez, Durangonko asekoan be azok alternatibu, ez hortza, bien, horzio interesgarri zizana, bai. Bastante proiektu sortu ziren hor, eta, eskerrik asko induzuen dana gaitik, eta emetik aipamen bat, laizia herriatitik. Ikus lan geratzen dan, ez? Etxe bizitza edifizio horren asuntu. Oin berez, eraikine bertan da, baina, espero da egun... Bere sasoien abadatxi gazpazesa moduen, inok ez erabiltzeko moduen da, hori beta api haute dau. Bai. Eta, atzera edo aurrera behintzet, irten bide bate hartu bizela. Da, espero da egun be bai, Durangarrak hauren poltsikotik, persona pribau baten... Galerarik ez da gileakin, eta aldala diru publikue, gorretako, beste gauza... egoki hau batzuetan. Bierresku da, eta hori da. Eta pixkat beste gai bat sartuko guoin. Eta, ez da zuzenien izango, baina, era batera edo bestera, gure diru publiko bihurtzeko medio bat aipatu gureko neuke. Berez, ez dakit, Berriz eta Maiabia artien, Maiabian, Trabakuko igoeran, hor tuneletik, ez dakiz, puntu hartu uztot Maiabiko cruze aurrera, zengoiti inguru hortatik tunelera bitartien, zelan da, tramoko radarra ipini dabe. Así que gaur egun ondino ez da martxan,
Oso epe laburreko, a ber, notizia hemen. Nik galderatxo bat dekote ben, Ander. Ez nago oso gaixen ipinitie, baina tramoko radarra zer da? Hori da, puntu bitan, hartzen dutzu referentzia pasendan kotxe bakotxeko. Osa, bardin da, ze velozietan zoi izan. Hartzen dugu referentzi bat, eta gero urrengo referentzian barri do argazkitxe edo hartzen dau zure ibilgailuen matrikuli. Eta honek, radar honek egin dauena da, zuk puntu batetik bestera tardausun denbora. Karo, zuk segun eta ze abiadura daruesun, denbora bat tardoko zu, o harinau, o astiru hau. Asuntu da, joan mierdosune baino harintxoa basoiez, tak, hor salto ingo dau. Horrez da bakarrik tak, paparatzi jauen lekuen pizkata inki altzau, eta libra baldan modoko gauza bat ez da. Ezik eta... Bai, izin leke orduen, sarreran velozia handizia erun, gero astiro joan, da gero barriro azelera euskero, multi etxera. Bueno, ez dakin una maitzen da, baina igual ez dakin hartzen dozu, soiez, euneko, bueno, velozia handizien esan daigu, soiez, eta, bueno, hane trabakuko eta ernan potetxo bat hartzen genditzen basale, igual libroko, zara? Ez dakin zigur, posegazo, esen kasurik. Badazpa, esen kasu niri, baina bai, berez, holandoi asuntu, bai, da horbe, meloi handi bat zabalduzu, ze nipe oso kritikoenaz radarran erabileragaz. Printzipioz, radarrak oso ondo iruditzinatez, ze radarrak berez die tramo arriskutsuetan, jentieri jakinarazteko, da, bitu, hemen arrisku edau, da astiro jun. Argi txibidana da, oso inguru latza izin dela, istripu asko dauen... Bai, ez nabile radar honegati bakarrik, nabile generalien, leku, mela, bai, segero badauz hainbat radar bebai, beste puntu askotan, erdi eskutaute, edo radar mobilek eta lan. Tani, esateko personalmente nazela horren aldeku, Zer, nik usteot, zukure oso tramo baten jentia astiro jonda izen, arriskurik eta ez egoteko, enbizune da hori señalizau, da, bitu, hemen arrisko asko dau, da astiro jun bizarie. Da, radar, baina dauz radar asko eskutaute, edo mobilek, eta nien oso horren aldekue. Hor beste meloi bat zabaldu bat, usteot. Oso sakona, ez da. Buelta bat esan trabakure. Bai, hor dau, ez, trabakun. Berez ganera, lehen bauen hor, ez dakit, urte luzien zierribili die, hor bai paso para peatones edo oinezkoentzako paso bat lortu guran, eta kristonako zubizein dabe, eta horbe ganaero asko ez di, posik egongo. Eta nik nire hartaldiaz gure bot bidia alde batetik bestera pasau, ni hartaldi hortik zubitik pasauko ete da. Horbe arazuek, karo, ez da dana kontuen hartzen, ez da. Arazuak samamesen. Moni. Dana, diru, Bai. Ez, baina... Tristeki, Holanda. Baina, bueno, alde batetik bai, ez, oso puntu polemiko bat da, trabakuko gaina, esango donkena. Ja, zite hemen berbaiten errepidien da inguruen, emetik be aldarrekatu guregu, AP8 plataforma... Hori da, AP8 doainik, baina hori ondo amortizaute dau, berez amortizau arte esan zan jarriko zela ordain zarize, eta gaur egun ondino martxan dau. Mene beste gai bat sartutzu edolan tak, baina Ondo. Bada hortalde bat bai, AP8 ez plataforma herrikoi bat, ez, da berrien apur bat, honepe esaten da bina da, adibidez hor trafiko arriskugaz lotute, jente asko eguel estan ajuten autopistatik, desartzen da generaletik, eta horren San Antonio inguruen be, hainbat istriputa egon diez. Eta esaten da bina da, handarrak esan da moduen, ez, tramo hori gratis inbiko zala, ja rentabilizaute dauelako, eta sinatu zalako. Berez ordain jute hongo zan, bertan BOV-atik bertatik, hori gratis inbiko zan, irun ondotik BOV-atik gaur egun zornotzen dago azkenengo ordain zarize, eta aipatu biherreko da AP8 hori esartzen dela hor, gero A8 palmetan dauela, eta hortik Galeiziraino, gaur egun tramo osorik amaitute dau, lehen Santander inguruen zati bat bauen txauena ondino bideratute, ezin zan handi pasau, baina gaur egun guztiz amaitute dauela emetik Galeiziraino, eta zornotzen amaitzen da, ordaindu biherreko tramo. Dana. Lotzagarri da, zu urten zeinke galdakanotik, juen zein Galiziraino doain, baina ez sato handikona eta emetik esan daiguna. Horretatik, edo duren aldetik gure zu juen
Elorrizera berta, bueno, elorrizera justo doaina. Doaina. Baina gure oso joen... Bilbora gure oso joen autopistatik. Hori da, tak, horreko zu. Gure oso joen Eibarrera eta Bardine. Honegaz lotute .bi, nibe bierrien abile Bilbon, da unero jutenaz, da uno. Esateko lengo puntue, pontxikue utzi dekotela. Da bueno, bigarren punto zaizu hau, AP8S plataformak be, aipatu aben, azkenien Bizkaiko diputazioe, dabilela poltsikue betetan Durangarron konturez. Azkenien Durango edo Durango inguruen bizinan jentie eta bierrera jonbi dauena, ez dakit, bai Kastrora, Bilbora, Balmasidara odana dalakue, egunero dabile ordaintzen bere poltsikotik, ordainu biherko esaben gauza bat. Orduen diputazioe be Durangaldeko gentieri, ez dakit, uli hartzen da bizi edo. Da hori izan da bien AP8S plataformako eta bueno, hemen Durangaldien ipin izan, pizkate trafikuek kentzeko, tramo hau, geregatik izortarako tramo hau ipinen doain, esantez, trafiko asko kenduko abela, baina... Ez da gerri asko. Ez da gerri asko, eta ez da reala, egizezan, igual, puntu batetik bestera, hortik pasabierduen pertsona batek, erabilgarri deko puntu hori, baina, esango den, zornotzatik datorren batek, jumier badauen elgoi barrera, zornotzan sartzen bada, jurretan urten ingo da, gero sartzen ibiliko da, ez teko zentzu askorik, berez, dana doain izango bazan, ustot, jente askok asortzi jartuko abela, eta gure errepide generaletan istripu asko ekingo ziela, trafiko asko bajatuko zan, eta hor zugaipatu zu moduen, San Antonio inguru hori, nahiko beti ganera. Hanbe daue San Antonio hau zue, errepide gaze zatitute, alde bizetan, da bueno, karo, bertako bizilagune, alde batetik bestera jonbidea be, horbe protestak abili die. Horbe, oinezko entzako paso bat lortu guran, bernako ebe horri bilizien. Karo, azkenienan istripu asko gondie, da... Eta ikusten, ez trafiku bajatuko basan, eta uste dugu, eta bueno, ez da oso tekniku edo jakintune izen biher, ikusteko, asortzia doain egongo basan, trafiko kopuru hori asko bajatuko zela, denak asortzitik jongo ziela, bintzat transito luzien doi izenak, gertuen laburrien da izenak, beti errepide generaletan jarraituko gondo nibiltza, baina bestiek. Baina Durangaldekue potxik gautxi, da diputazioe... Batez be, hainbeste keja egoten dan, garraiolari edo kamioi gidarizek, horrek geixen bideratuko abien asortzire. AP sortziz gaur egun dana, asortzia, hori P hori, kendu da egun, ordain zarizek, fuera P. Eta aldala, radarrak pe fuera. Zeberez hori zen da gure... Aldatu txuet gaixe goitxi bera, baina horretan datza, gure zintzo gara mintzok. Apur bat flow. Guri ondo esa edo jakingura, edo sortzen duzko esan gaixek jorratzi, Da gaur serizio, gaur zintzo gara mintzok. Gaur serizio, gaur barregitxi, ez dakit. Harinakuen Tinder da ligetako aplikazioen inguruen, da gaur serizio pini gara, diputazioen kontra. Eta ez dakit, eskatu duen igual parte hartzea burba bat, saliepe sale sozialetan, eta ustot, hain gai politek edo ezagunek ipini gendu zen, bizka katxondeo puntotik hartu gendu zen, jentik ez da bela parte hartu. Nik ustot lotzatik, Zeolako aplikazioek anonimotasun puntu hori, gero, danok ikusten die aplikazio barru, baina, Gure artien baki unortzu garen, Baina, ez da parte hartu gure izen, eta, geuke argitara atara guzen gure gai honet buruz, zozera ipatzi gure gozue, Aipatu guzen gaixen inguruen? Hori da, sare sozialako gauzela, eta izen gaitxesan kritiko, igual esan dugun gauza batzuetan ez gauz guztiz... Ados ez dakit, espazos ez hauz, baina igual erratute gabiz, ez gabiz bide zuzenien, eta norbaitek zuzendu nahi begaitu, ibili sare sozialak, gure telefonue, 6-4-0-0-6-7-9 Eta uste gaurkoz neiko izango zala gure zintzo gara mintzo tartie. Eskerrik asko zuen barrenak askatziarren. Eta, tekniko, pixontzi zen, ehatxeterik ez. Aldanien, Angelo.
Pasadera proiektua hasi zela gaur egun gure aurrean Urmuldabeko boroak erreparre derotxoak abiadura handiko trena dute helburua Zabortegi eraldoiak, trenbidea maigabeak, lurjabetza espropiazio, darrazoi faltsuak eure bizio bakarra, Europarekin lotzea, guztion indarrarekin, gelditzera goaz, dena gelditzera. Pixontzi zen kantu hau entzun da gero, heldu da ordue, guri hain gitxi guztainakon ordue, agurre emoteko ordue. Placer bada entzule, astero, lantalde, honako lantaldiaz, laixi hartzen honako saio bat ataratie, zelan ikusi zuen gaurko, Ondo. Gustora, bila, ez da, gaurre luze, Gaurre... Luze, baina sakon. Sakon, bai, bastante serio bili gara. Danetik okinu gaur, barrixe, okinu guraldi zen prebizinue, elkarrizketie plateruena eta gero zer elkartieri edo taldieri. Tekniku gogor. Hemen, berbaiten da kontroletan, Danera, polivalentie total. Bai, ator kantari okinu, da, bueno. Hori da. Saio potentie gaurkue. Bai, da, aprobetxako agurrien bai izateko, tasa laguntza kondino hor dauzela, zuen eskuragarri, bai telefonuen 654-03-7 lau telefonuen neko zuzela, bieldu mezu bat eta zegoen izena emonda ingo zuen eskaera, edo bestela sare soziala bideratu eta eskatu eta esa laguntza bat gure baduzue. Da, harin ibili, ja domekan itxiko eskaera getxeko tarti, orduen eskatu ez duzunok, bialdu mesu bat handarrek zen dauen telefono zenbakire edo sarietatik, eskatu izue zuen tasi, da, ez da tasi bakarrik, laizia irratizeri babesa emoteko aukera bada, ez? Hori da, zuen aletxu jartzeko aukera ezin hobie da, eta olako gestu eskerrak, ez? Gabiz gure baliabideeko bitzen, hobitzen ez, hobetzen. Kobitzen. Eta, hoxe izango da. Bai, eskerrak emoti ez, ja tasa laguntzak eta laizia erratizeri babesa emondotzien daneri, eskerrak. Hori da, ez? Eskerrik asko. Esan bida, igandien, eskenlo espero olako arreri ukite gure tasa laguntzak. Eskuetan genuen esan danak kendu baino zen. Danak. Rekorra izan zen, orduetien danak saldu ziren. Danak erun ziren, eta, eskerrik asko urbilu zinen dan hori. Pena bat, listetan apunta gondu zen, egun nien bertan tasa eskuen ezin eruen izan danak, baina,
lasterreko zeunak etxien eta bizen bitartien jarraitu gure laixi hartzen magazin hau entzuten, baita gure musika tartiek, sinobiek die eurek eta eskerrik asko, beste askorik ezin dugu esan, así que, bueno, mozu bat, hemendik besarkada bat zeuberi, eta hurrengor arte.